aurkitasun artean iardertsi nahiko nituzken galdera guztiak gauaren epelean emozioen kapamean gorpuztasun aldakorra naiz orkatzeri Hogeita 5 minutu eskas goizeko 9 izateko gaur faktoria ari gara ezkurratik egiten Leitza eta Donestebe artean dagoen herri ederrontatik, baso oso ederren artean, baso ostotsuen artean, udazken koloreak hartzen hasi diren basoen arte hontatik. Eta barranka ostatuan gaude, mendea pasa baduen taberna dau, eta herri txiki honen arimaren puska handi bat ere bai. Oraintxe zabaldu ditu ateak tabernak, ikusi dugu, dagoeneko hemen herriko ostatuan toki edo lolekua hartuta dauden bilagun etorri direla gozaltzera, eta herriko jendea ere, inguruko hartzainak, Iztariak, sasoi hontan iztariak ere ibiltzen direlako, berehala gerturatuko dira Jose Luis eta Reyesen barra honetara eguneko gozaria hartzera. Eta guk maira batu ditugu baita ere beste bi lagun, beste bi herri txikitatik gaur propio ezkurrara etorri zaizkigunak. Joseba Bergaretxe, egunon. Egunon. Eusko ikaskuntzako proiektu arduraduna, herri txikien akademiako arduraduna ere bai. Ondo, Joseba? Ondo. Zuelako toki baten beti ondo. Gorka egia ere gurekin da, aholkularia zarazu, bereziki herri txikietan proiektua bultzatzen ari zarena, orendaingo alkate ere izana, neurri batean orduko esperientzia baliatuz, bide horri ekin da, ezta? Egunon, Gorka. Egunon bai, egunon guztioi, eta eskerrik asko egunagon bidatzeagatik, bai, 8 urte harrietan martxan jarri genituen hainbat ekimenek, inspirazio edo izan zean gero, nire negozioni hasiera emateko bai. Joseba, Eusko ikaskuntzatik ari zarete aztertzen, ari zarete ikertzen, herri txikien bilakaera, oroar bilakaera demografikoa, herri txikiak are txikiago ari dira bihurtzen, ustutze horrek ez du galgarik? Bai, Eusko ikaskuntzatik egiten dugun analizian edo herri txikien inguruko etorkizuna pentsatzen dugunean, ikertzen dugunean, daukagun diagnostikoa anitza da. Ze ikusten dugu alde batetik biztanleriaren bilakaera hori azkorra dela, azkeneko 20 urteetan Euskal Herriko biztanleria 8% inguru igo da. Eta egia da, biztanleria igoera hori gehien bat hiri inguruan izan dela, eta hiri handietan izateaz gain, hiri hoien aldirietan konzentratu dela gehien bat biztanleria, aldirietan, zona urbanoetan eta herri txiki batzuetan ere bai, ze ikusi genezake, bai Gipuzkoako kasuan, bai Arabako Lautada, Gorbei aldea inguruetan, bai Nafarroan bertan, Iruña herrian ere, hor poblazioaren bilakaera azkorra izan dela. Beste aldean ordera, badaukagu bestelako errealitate bat, eta da, badaukagu Euskal Herrian, biztanleria densitate oso baxuko eremuak, Nafarroa Zuberoa, Nafarroako Pirinioa, horre Pirinio inguru hori, Zangotza aldea, Zangotza herria, eta gero Araban ere badauzkagu mendialdeko kasua, Aiara aldeko kasua, eta horietako errealitatea bestelakoa da, ezta? Horregia da, biztanleria urditzen ari dela, biztanleria hori sartzeko joeran dagoela, migrazio fluxuak ere badaudela, herrietan bizitako edo jaiotako jendea pixkanaka irigune handietara dijoala lan arrazoiengatik eta bestelako arrazoiengatik, eta inguru hoiek etorkizunari aurre egiteko baliabide gutxiago dauzkate, ezta? Guztuketa prozesu horregatik eta azpiegitura eta zerbitzuei dagokienez ere, bestelako behar material batzuk badituztelako. Beraz, ikusten da, herri txikiak badutela estimazioa, batez ere, hirigune handiago baten inguruan daudenean, zerbitzu eremu batzuren inguruan daudenean, eta aldiz, dentsitate gutxiagoko eremuetan, hor gehiago kostatzen dela jendeari eustea.
Hori da, herri txikin inguruko argazkia egiten dugunean, elementu hori funtsezkoa da. Hirigunetatik zenbatereko distantzian dauden eta zer nolako komunikazioak dauzkaten herrietatik. Kaso horretan, esate baterako, Gipuzkoa bezalako eremu batean, naiz eta herri txiki pilo bat eduki, eremu urbano, komertzial, industrialetatik oso gertu daudenez, herri horiek badute bizitza daituzte azpiegiturak eta segurazki bereen erronka da lo herri ez bilakatzea eta gihar komunitario horri eustea eta herri izaten jarraitzea, ezta? Eta ari zarete guztia neurtzen Europako parametroetan fenomenoa globala delako. Bai, hau era fenomeno globala da, mendebalde guztiari eragiten dio konzentrazio hori, ezta? Poblazioa konzentratzen ari delako hirigune handietan eta Europako kasu horretan ikusi genezake badaudela estatu gehienetan daude biztanleria konzentrazio oso baxua dutenak eta egia esan nabaria da, errealitateak oso ezberdinak dira herrialde, baina aman komunean dauden gaia badaude, eta hemen aipatu du goizean zer aipatzen ari garen fenomeno, tabernena, komertzioena, denetan da aipatzen den gai bat, betetzen duten funtzio horregatik, ez da oinarrizko zerbitzua direlako, eta aldi berean baita ere, komunitatea biltzeko gune fisikoak direlako. Desafio global eta handia da, hori argi dago, Gorka. Herriak gaur eta hemen badira eta bizi behar dute, eta horretarako aipatzen ari garen zerbitzu hauek, azpiegitura hauek garrantzia daukatezu. Horrelako proiektu hainbat plangintzak egiten eta hoiei bide ematen ari zara. Ze ezaugarri behar izaten dituzte era honetako proiektuek herrietan saretzeko eta herrietan onarpena izateko? Bueno, bere erronka nagusia, holako zerbitzuen erronka nagusia bideragarritasuna izaten da, ez? Eta bideragarritasunari begirako plan berezituak egitea da ezinbestekoa. Hau da, denda bat behar baldin bada eta denda zerbitzua edo herri txiketan martxan jarri nahi danean, pixka bat atera behar da herri handien logikatik, ez? Eta diseinatu beharko dira edo pentsatu beharko ditugu, eta hori da nire lana, zen nola ingo ditugun bideragarri zerbitzu horiek 150 biztanleko herri batean, edo agian hainbat herri txikiren erdian egon daiteken gune batean, ez? Orduan, kontua da askotan eta arazoan ere ustez, diseinatzen direla gauzak herri handietarako, eta gero kamioi pluma batek hartu eta plast herri txikietan botatzen direla pentsatuz ala funtzionatu behar dutela 150 biztanle dauden leku batean. Eta gero horrek noski ez du funtzionatzen. Eta beraz, erronka hor dago, ez? Sormena erabiltzea zerbitzu hauek herri txikietan jartzerakoan. Zehatzera jota, zure kasuan, ari zara uneotan helduaiengo proiektu batekin eta ezkio itsason beste batekin. Ze ezaugarri dituzte? Bueno, helduainen ostatua martxan jarri nahi da, eta ja deialdi irekita dago gainera, izena eman nahi duenak, hemen nagoenez, helduaingo udalean izena eman dezake datorren asteazkena baino lehen, bertako ostatua jarri nahi da martxan, eta hor, egiteko moduak dia zaindu behar dianak, ez? Udalak lehengo moduetan bateratze dituzte deialdi hauek Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta gero askotan ez dute erantzuni jasotzen, ez? Eta gaur egunean, sare sozialak denentzako iritsi dira, herrietan ez gea, ni herri txikikoa naiz, herri txikitik gatoz, ez? Herri txikikoa gea, eta gu ez gea bizi mundu aparte batean. Orduan, egokitu behar dira udaletxeen egiteko moduak, egokitu behar dira gaur egunera, eta gero herri txikian jartzen den taberna horrek ere, zaindu behar ditu bere egiteko moduk, gero funtzionatu dezan, ez? Esan didazu helduain, baino gaztelun ere iriki genuen, eta aprobetxatu genuen bertan herrikirolan inguruko erakusketa jartzeko horrek jendea erakarriko duelakoan, eta beti egon behartzea adi, eta beti egon behartzea zerpentsan gauza biziak dialako eta funtzionatzeko omardalako beti hor gainean. Pentsatzen dut era honetako proiektu batean sartzen denak daukan kezka nagusietako bada, ea mereziote dion ahalegin hori egitea gero bideragarri egingo ote den. Hortarako jarri behar diren baldintzak ere erakargarriak izan behar dira. Ze baldintza jarri dituzu zuen kasuan? Baldintza erakargarriena helduengo kasuan eta herri txiki guztien kasuan da hileko alokairua hutsaren ondorengoa dala. Helduengo kasuan 150 euro hilean
erabat osatuta eta berrituta dagoen taberna baten truke. Baina altzeko baldintzetan daude ia taberna guztiak herri txikietan, ez? Hau da, alokairua bintzat ez da arazo ostatu horrek funtzionatzeko. Eta gero, badaude mito batzuk, ez? Badirudi, herri txikian ostatua jartzen dezunean, zaila edo ezinezkoa izango dela ostatu horrek martxa ona izatea, eta ez da horrela. Ondo ematen den lekuetara eta oiasko errea eta baserrikoa jandezakezun lekuetara eta babarrunak martxoan Zuramoraren babarrunak gogoratzen izkizuen babarruna horiek egite dituzten lekuetara denak mugitzen gea eta beraz sinistuta nago herri txikietan negozioak bideragarriak izan daitezkeela ondo ginezkero. Gorka, era honetako zerbitzuak aipatzen zuen, Gorkak aipatzen zuen, izan daitezkela herritarrentzat ez ezik, kanpotik doazenentzat ere erakargarri. Baina erronka ere hori bada neurri batean, ezta? Egunero bertan bizi direnek ere behar dutelako horri eustea astean zehar. Bai, azken finean, kontuan izan behar da horrelako negozio eredu batek nez eta txikiak izan, behar duela erakargarri izan kanpoko jendearentzako. Eta kasu honetan horrelako tabernakoalako jatetxeak eta baita dendak ere, komertzioak ere bilakatu daitezke kanpoko jendearentzako intereseko ere mor, hainbat adibide daude, esate baterako merkataritzan zentratzea balen badugu fokoa, hainbat eta hainbat adibide daude, bertako eskualdeko gertuko produktua saltzen dituztenak, marketing esango genuke marketing estrategia baten barruan, herriari, eskualdeari indarra ematen diotenak eta hortik negozio egiten dutenak, ezta? Eta bertara gerturatzen den kanpoko herritar horrentzako ere bada, azken finean kalitateko produktu bat eskuratzeko bidea, ez. Hor bi interesak uztartzen dira toki fisikoietan eta horregatik dira hain interesgarriak. Landa garapena bultzatzeko, herri txikien indartze hori bultzatzeko, realitatea zertan den jakitea beharrezkoa da, ari zarete hori egiten, eta merkataritzak landa ere munduen presentzia hori lantzen ere, bai? Ez dakit hori ez dagoen behar bezala neurtua, gehiago neurtu behar den? Horretan gabiltza momentu honetan. Ikusi duguna da, momentuan, hasiera fasean egonagatik, ikusi duguna da, merkataritzari dagokionez, herriko denda klasikoak esango genuke betiko hoiek irauten dutela gutxi gora bera langa doela 500 biztanle dituzten herrietan. Hortik gorako udalerrietan mantentzen dira, jarraitzen dute, herrian egonkortuta daude, baina hor nabari da norbait kutsune bat 500 biztanletik berako herri hoietan. Badaude esperientziak, badaude ekimen bereziak, gainera askotan denda eta taberna bateratzen dituztenak, baina hor badaukagu erronka bat erantzun beharrekoa. Eta gainera ikusi dugun beste tendentzia bada, azkeneko 20 urteetan itxi direla betikoak izan diren denda hainbat, baina ari direla martxan jartzen, eredu berritzaile batekin, Gorkak aipatu dituen adibideak kasu, eredu berritzaile batekin, ekimen berriak, ez denda soil bezala, baizik eta, zerbitzu integral bat emateko borondatearekin martxan jarri direnak. Eta esperientzi pilotu egitako bat izango da itxason, ezkiota itxasoko alegia auzoan, denda bat zabaltzeragoaz, baina denda bat zabaltzeragoaz, baina ez da denda baino gehiago salmenta zuzeneko gune bezala eta hori aprobetxatuko dugu alde batetik itxasoko ekoizleek bere produktuak izan ditzaten, eta gero baita ere biziolak eta ezkioko topa tabernak utuzte bere estanak produktuekin. Honekin lortu nahi bena da herritarrek zerbitzua izatea eta gero bideragarria izateko denda fiskal bat izan beharrean dendan egongo dian produktuien salmenta zuzenean ordainduko da, salmenta zuzena izango da, eta gaina erabiltzaileak bera sartu, berak ordaindu, elkarte batean egongo balitzu ezela planteatzen aigea den horren funtzionamentua. Eta hori esaten aintzena ez, ez zindegu pentsatu
da 50 biztanleko herri batean, pertsona bat 8 orduan dendan zai mostradorean egonda zerbait bideragarria egin dezakegunik. Ta beraz, pentsatu beharko dira beste egiteko modu batzuk, eta hortan nahi gea, eta erabili ere, teknologia, software berezi bat sortuko dugulako ordainketa guzti hauek, zuzeneko ordainketa guzti hauek egiteko eta pentsatu beharko da beste era batera, zerbitzu hori herrietan egon dadin, eta aldi berean zerbitzu hori bideragarria izan dadin. Irudimena, behar era honetako proiektuak aurrera ateratzeko. Ezkurran taberna badago, taberna bakarra dago, eta bertan ari gara gaur faktoria egiten, baina dendarik ez dago. Cecilia, egunon? Egunon. Zuena izan zen? Azkenengo denda? Gure izan duzen azkeneko denda. Orain dela 21 urte itxi genuen. Nolako denda zen zuena? Pues saltzen genuen denetatik. Bai, de karnizeria, fruteri, merceria, drogeri, oinetakoak ere bai, pues farmaziko gauz batzuk ere bai, pues saltzen genuen denetetik. Hemen herrian 23 urte duki genuen, baina aurretik genuen baserrin. Eta denetara pues 40 urte eta gehiago eukitxo genuen tienda bai. Eta hain eskaintza zabala izan da ere, ezin dendari eutxi, ez ziren kontuak ateratzen. Ez, gero gurasoak ja jubilatu zauden, eta nik lana postaria bezala egiten dut, eta orduan pues ezin genuen ere eduki legez. Beraz, ezin denda horri eutxi, eta oraintsu arte furgoneta batean herrira saltzailea etorri egiten zen, ezta? Bai, orain arte bai, baina orain jubilatu da, eta bai, orain pues deus gabe gaude. Eta denda hori ez izateak, herriarentzako nolako utxunea dakarrela esango zenuke? Pues haundia, bai, haundia. Gaina, 7:15 goizean irekitzen genuen, eta egun guztien etzen izten, pues, gabean lotara joan arte. Eta astean egun guztiak ireki eta egoten zen. Aste guztia ireki. Eta urte guztia hola, bai. Eta hori izango zen, herriaren barruan, herritar askorentzako topagune baita ere, eta herriko berri elkarri emateko... Bai, eta gero zerbait ostatu bezala ere martxatzen zen, pues hori, anis batzuk, usual batzuk, eta bai. Esan dugu ostiraletan etortzen zizaitzuen saltzailea bozina joz, orain okina da etortzen dena, gaur goizean etorri da? Bai. Goizean eta gero eguardin beste bat ere etortzen da. Jon Larrañaga, zu egontzara okinarekin gaur? Bai, goizeko 7:30 pasatxoan iritsi da. Menzu panaderoa? Bai. Leitzatik? Leitzatik, bai. Eta ze buelta egiten duzu? Hemen herri guztik dako buelta. Pues Ezkurra, gero mendik Eratxunera, Saldias, Labaien, Beintza, eta Itxera. Eta panaderoa da pasatzen da saltzaile bakarra, ez? Bai, ni egitzen naiz, ogia eta apartere bai, pues, kartzen jut arrontzik, ardua, hola pixko bat, pues, jendiri pixko bat, las primeras necesidades behinpin, pues, izateko. Venga, Ba hori Cristian da, hori bera da, ona Ezkurrara iristen den saltzaile bakarra, ogia, arrautzak eta ardoak gehiago ez dituzte hemen hola eskura. Jatekoak lehen bai aragia, fruta ekartzen zizkien Javierrek, eta esan du Ceciliak ere utzi egin ziola zerbitzu hori. Berastegitik etortzen zen bera, orain berastegin denda badago zabalik, eta han Javierren emazteak kontatu digu zertan eta nola ari diren batez ere dendari eusten. Ni Elena naiz eta bide aurre dendakoa naiz. Berastegiko bide aurre denda, janari dendako. Ne gizona ibiltzen zan, nik launtzen nion ruta batzutan, baina huendala 2 urte jubilatu intzan. Kliente batzuk jaso ditut eta mantentzen ditut, deitu iteie telefonoz, ze behar duten eta geonik kotxezara ematen diet. Ni naiz inguruntako Amazon, baina kilometro 0. Puf, digo. Azkeneko 3 hilabete hauek oso gorrak. Ze oso lan gutxitan egia. Oso gutxi. Guen beti izaten da, jetxiera, etxetan sagarrata izaten da, eta jendeak aprobetxatu iteu, etxeko produktua, baino alare oso flo.
generalki izaten da edadeko jendea. Hombre, bakio beti de kompra undina, denda undita juten dala jendea, eta han, prezioak hobiak izatetuela, eta ni ulertzen dut, ez? Baina beti izaten da beste fruta edo aragia, bueno, denda txikik mantentzen geha horrei esker, baina, karo, horre jende faliatzalen badu, Piskate, goizta xamarra izan da, ni jubilatzen naizenen hemen ez da dendaik izango, eta ni noa batia junbarkot, ogia erostea. Eta etorkizunan ikusten detoi dala. Edo hemen laundu iten da eta bultzatu herri txikitan komertzio pixka jartzea eta bixi pixkat izatea, kalian jende ikustea behintzat. Eske ez da ikusten kalian jendeik. Oipena da. Eusten dionak eusten dio, baina kostata eusten dio, beraztegiko kasuan bezala, eta Eli Eraso, beste batzuk hori ere ez? Eutsi izan ezin diotenen adibide tristea topatu dugu Karkarren, mende oso bat eta 3 belaunaldi mostradorearen atzean, baina asteburuan Montalbo arategi okindegiak ateak itxi ditu betirako, eta janari dendari gabe gelditu dira 1200 biztanleko herri txikian. Dendariek etxipenez hizketarako aldarterik ez. Bezeroek berriz, da pena porque se queda el pueblo un poco, hay mucha gente mayor y por fin la gente mayor para desplazarse. La gente joven ya se iban mucho fuera porque como conducen y así, pero nosotras la verdad que no salíamos del pueblo. Entzun duzu penatuta bezeroak, jende heldua bizi delako batez